komentatuko dut, gainetika, pixkat komentatu duguna gure lantaldean. A ber, egia da, ba, nolabait lan hildo batek hartu duela besteak, baino pisu gehiago, eta izan da, batez ere lehenengoa, bai, parte hartze kultura datu eta herritarrak aldundu. Hor, ideia nagusia izan da, beti gorako filosofia eta kultura sustatu behar dugula. Horretan, bai, nolabaiteko garrantzia handia eman diogu ba, dinamizatzaileen paperari. Eta pentsatzen dugu dinamizatzaileek izan behar dutela garrantzi bere bizikoa eta horretarako lan bereziain behar dugula hauen formazioan. Auzolanaren indartzea, ba, bueno, ba, bakigu eta hori izan da gure kultura betidanik ere, auzolana indartu behar dugula eta guztion, ez, emakume eta gizonekin lana aurrera jotzea. Instituzio irekita gardenak, pues hau, bai, nik usteet ez, gure taldeak uste du, ba, bueno, ba, kode etikoak, bai, eta instituzioak ireki behar ditugula, goizetik arratsaldera arte, herritarrei guztiei aukera emateko, ba, bueno, ba, instituzioak ezagutzeko, eta benetan parte hartu nahi baldin badute, gauzak erresago egin behar ditugula, eta hori, askotan, udalerri askotan, gure eskura, gure esku dago, así que, hori pentsatzen dugu egin behar dugula. Proposamenak egiteko, proposatzeko, entzun behar dugula. Herritarrei entzun behar diegu. Herri mugimenduetan dauzkagun kidei, eragile guztiei entzun behar diegu. Entzun, entzun eta entzun. Guk proposamenak egiten dituen belarri bat izan behar dugu. Bigarrena da, erabakitzeko partekatu behar dugula. Erabakiek guztionak izan behar dutelako. Erabakiek guztionak izan behar dute. Eta erabakiak hartzeko prozesua, erabakia bera bezain garrantzitsua da. Eta praktika txarren salaketa, ba bai, pentsatzen dugu, kode etikoa, ba bueno, martxan jarri dugu, diseinatu dugu, planifikatu dugu, ba nola baitere herritarri komunikatu behar degula, ba zein den gure filosofia, zein den gure praktika onak egiteko ohitura eta plangintza. Zen askotan, eta ondo dakizuen bezala, eta kargu publikoa zaudetenok ere oso ondo dakizue, ba bueno, gardentasunez egiten ditugu gauzak, nola baitere, ba kode etikoa sinatu ditugu instituzio guztietan, baina igual herritarrek hori ez dakite. Eta gerturatzen zaizkigunean eta esaten digutenean, aizue, zuek ere politikariak ondo bizi zaizte, ondo egiten dituzue gauza, bai, zuek zuen poltsikolako denak, ez, esan, behira, guk egiten ditugu gauzak beste modu batean, badakigu beste modu batera egiten, eta egiten jarraituko dugu, baina hori ere herritarrei erakutsi behar diegu. Eta nolabait, ideia izarra bezala, ja bukatzeko, esan behar dugu, ba jarri dugula, idatzi dugula, esaldi txiki bat, zera esaten duena, bai? Parte hartzeari lehentasunezko garrantzia eman behar dugula, eta herrietan jendeak parte har dezan, espazio eta guneak sortu behar ditugula. Eta horretarako, lehen esan bezala, gune horiek dinamizatzeko pertsona formatu beharko ditugula. Bai, hoxe izan da. Egunon guztioi, ni ez naiz errepikatuko Jorkinek esan dituen gauzetan, bakarrekan idei nagusia aitatuko dut, eta esan idei nagusi bezala gure lantaldian prozesu parte hartzaileak garatu alizateko arautegi propio bat ezarri behar dela. Izan ere, esatezan gure lantaldian hor abaniko handi bat zabaltzen dela, parte hartze prozesuei dagokienez, eta abaniko guzti horretan, toki batetik hasi eta besteaino, hori arautu beharko litzakeen, arautegi propio bat ezarri beharko litzatekela. Eta ez naiz, gehiago luzatuko. Bai, kaixo, gurean eta ez errepikatzegatik, ze koinzidentziazko egon dira, baina batez ere jardun gera gardentasunaz eta hauteskunde prozesuaz. Eta gai izar bezala, ba, esalditxo bat egin dugu eta, zera da, hauteskunde prozesua, aprobetsatu behar dugula EH Bildu jendearen parte hartzeari irekitzeko eta ireki behar dugu alderdietatik haratago.